aldaketa prozesua aurrera doa. Kolpez kolpe, erregimenaren harresia botatzen hasi gara. Baina, erregimena benetan desegiten ari gara? Bigarren kolpea, hemen eman genion, Nafarroan. Horren beste, neke, malko eta negar kostatutako aldaketa politikoaren bidez. Datozen hauteskundetan, maiatzean, bai, alabai, iraunarazi behar dugun aldaketa horren bidez. Ez apirilaren hogeita seian, ez, barkatu, apirilaren hogeita sortzian, ez maiatzaren hogeita seian, ezin da bozka bakar bat ere etxean gelditu. Boto bakoitza fasismoari, autoritarismoari eta 1978ko erregimen korrupto horri emango diogun kolpe bat izango da. Horregatik eta bukatzeko mezu bat bidali nahi diot Espainiar estatu horri. Ezin izan duzue ez ezkera bertzalearekin, ez herri honekin amaitu. Eta ezin izango duzue alakorik egin. Ez zenuten lortu Gernikan duela 80 urte. Ez zenuten lortu 40 urtetako diktadura frankista eta fasistaren bidez. Ez duzue lortu osteko 40 urteetako erregimen postfrankistaren bidez. Eta ez egin zalantzarik, ez duzue lortuko hemendik aurrera ere. Oztopoak oztopo, erasoak eraso, ankerkeriak ankerkeria, guk hemen jarraituko dugu. Herri honek hemen jarraituko du, zutik eta bizirik, eta ez egin dudarik, herri honek lortuko ditu, bakea eta askatasuna. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal Herria sozialista! Gora Euskal Herria feminista!